Esan duzunati, 6 urtegaz hasi zinela eskolara. Bai, 6 urtegaz. Eta zenbat urtegaz urten? Urten, ba, gehiago jun bez, asko gehiago. Justo, haitxe gurie, albaina izan da, San Francisco onkologizuen sartu duzkuen. Osketara be, eske, zinginekuen. Bilurro Berria sartu zanez? Bai, ba. Sartu duzkuen aitak, San Francisco. Aizta bizo, baina depara gitzien gainonan be. Biarren bizan da, eskolara bezkainekuen. Justo, lehitan da, justo salbetako. Ostantzien ez ebez, ez du izet, ezin ginen. Etzien biarra, ez da? Etzien biarra eta, nik aiteke jotauen soinue, da ama panderu jotauen, ez da euren gazte deporan ikizintxeta, euren buruz, niora junbarik, afezinoz da. Nik bitxatu gitauen, aiteke jotauen nik ikizin bizua ba, Dios. Eskapoten nagoen, xixili gora, sartzen ati itzi, da azten ditzen, soinu ikizin biopari, afezinu eta arrebilieta. Amake, nati, venga, jure bio solora, ama bi urtegaz, beze batzen da, ama bi urtegaz, solora bio, babie batu bio, hartu karre bio, eta izan. Bueno, afezinu danatarako. Da neure buruz, ikiziot panderu joten, neure afezinoz. Baina ostantzien, eskola bez. Danok, gehien aiztari zarrena. Aizek, enfermera karreriak hau ben, da aizek. Baina honen amama asko ez, baina salbetako beste bai. Defendietako beste, seguro.